Ongi etorri baserri newsera, ezagutu ditzagun gaurko albiste nagusiak. Telmok susmo guztiak konfirmatu ditu. Gaur egun, Betizu klubeko txartelak ez du ezertarako balio. Portaventurako sarrerak itxaroten genituen guztiontzat albiste gogorra izan da. Tamalgarria, horrela definitu dute kakalardo peloteroek azken auzolan proba. Nike ez du demostratu pelotera bat dela. Hainizetaz, gehi ospero zuten. Talde gorriko ama joan denetik lehiakidek ez dituzte gauzak aurkitzen. Bere lekuan egongo direla baieztatu du Maiderrek. Hiru txerritxoek ez dute Telmo eta Maiderren txabolan ezkutatu nahi. Bertan ez dira babestuak sentitzen. Otsoak putz egin eta lurrera botako luke. Audientzia nazionalak Telmo epaituko du urdinen zapia erretzeagatik. Nazio ikur bat iraintzea leporatu diote. Abokatuaren arabera, mutil gaizto irudiaren atzean, zerbait badu erakartzen nauena. Goikok ez ditu txerriak derrigortu nahi eta beraiekin dialogatzen saiatu da. Honela ere, ez du bere helburua lortu eta gainera, txakurra jeloskor jarri da. Euskal Herria osoa hankaz gora jarri du irudi honek. Eta denok galdera berdina egin dugu. Non du Jokinek burua? Hauek izan dira aste honetako baserri newsak. Ondo izan eta gogoratu. Non gogoa? Handiskoteka!